Euskararen nazioarteko egun honetan, sozialistok berretsi nahi dugu Euskararen sustapenarekin dugun konpromisoa. Eremu guztietan, une guztietan. Euskal sozialistak Euskararen inguruan eman diren akordio zabal guztietan parte hartu izan dugu. Estatututik hasita normalkuntzarako legeraino. Gu izan ginen Euskararen ezagutza tituluak baliozkotu genituenak. Gu izan ginen arlo pribatuan ezarritako izunak kendu genituenak. Eta Euskara hezkuntza sisteman garatzerakoan hor egon gara ere. Sozialistak Euskararen sustapenaren aldekoak gara, bai, baina baita askatasunaren defendatzaileak ere. Eta hori xebera, askatasuna izango da Euskararen inguruan zain ditugun eztabaidetan gidatuko gaituen ardatza. Askatasuna nahi duzun hizkuntzan bizitzeko. Askatasuna administrazioarekin harremanak izateko. Askatasuna norberak nahi duen hizkuntzan lan egiteko. Euskara gutxietsi gabe, baina ez dakiena baztertu barik ere. Euskararen inguruko aurrerapen handienak akordio zabalen ondorioa izan dira beti. Eta etorkizunean etorriko direnak ere akordio zabalean emaitza izan beharko dira. Sozialistok bide horretan lan egingo dugu.